Bebai ege da Alavesen aurka eta Real Unionen aurka izan direla, talde oso importanteak maila honetan. Eta bueno, ba, jarraitzen behar dugu, lanean eta aurrengo partidu aleginak itxeko irabazteko. Nola ikusi zu, kanpotik gainera, kasu honetan partidua? Bueno, oso nivelatuta egon da partidua, azti ez egon aukera asko, Real Unionek lehenengoan sartu injau, eta lazaitu injau euren jokua, gu ondo hasi gara bigarren zatian, gero aldaketak injoguz da ondo jarraitu dugu, Aldalurren espulsioarekin, behamarrekin, be minutu honako kin jogoz, baina jakin izan dugu, edo zen momentutan Real Unionek egin likena aukera, gero bigarren gola. Holan izan da eta horria partida ja bukatu da. Egia esan, bueno, gauza asko bat da importantea gorko garaipena, Amorebieta hiru puntuta ikusten dugu orain, aber Lleida jolasten ari da berbuna bukatzen dan, eta bueno, bati bat, bueno, hirugarren garaipena jarraian etxean, azkeneko biak Logroñez eta Amorebietaren kontra bi, bueno, suposatzen dugu dana goiko ekipoak, eta uste da garaipen importantea. Ia dena ona izan da, ala ere, bat eta gutxi irabazten joan da, aurkari amarrekin geratu denean, zure oso azar ikusi zaitugu, hori izetan momentua Real Unionek behartzen abaloia, mugitu eta bai. Hori erakutsi. Ez, bueno, normala da pixkat, behar genuen irabaztea, jokalariak azkenean, bueno, nahi dutena defendatzea nahi dute, baina, bueno, beraia sartu dute jende asko barrutik, utzi dute egalak lateralen txat, eta guen unkan hor partidua, baloia mugitzeko, baloia eraman kanpora, ez dugu eraman, ez dugu mugitu, eta, bueno, pasaitugu, bueno, momentu batzuk hor sufritzen, baina, bueno, egia za, Amorebieta ekipo zona da, eta gauzako zondo egiten ditu, eta behintzat, bueno, jakin izan dugu sufritzen, eta, bueno, gero bigarren golarekin uste du ja, bueno, azkeneko minutuak lasai bizi gehala. Gileak ezak ezer egin godu mendizuakotzan, orain... Galtzen doa. Bai, bat agutxe. Ba, gileak galtzen badu, pentsa, ematen zuen oso urrutik zegoela gilea, da doa azken arazo azter, ez da? Bai. Bai, horregatik, bueno, eske oso importantea da gaurko garaipena horregatik, etxean, bueno, azkeneko urratsak oso, bueno, honak izan dira horreaka, hiru garaipen jarraian, eta, bueno, naiz eta ekipoa bi garaipen jarraian oraindik ez eukitzea, ba, hor egotea, bueno, ba, oso garrantzitsua da guretzat, eta, bueno, gu pozea gaude ekipoaren konportamentuarekin, jokalarien ardurarekin, eta horretaz, bueno, badakigu hau luzea da, baina gaurko partida benetan ba, hor pixka bat buru aldetik eta hor goiko postutara begiratzeko ba, garrantzitsua zen eta benetan pozea gaude.